lortzen dugun informazioa nola bihurtu ezagutza eta nola jarri praktikan. Ondoren, tailer interaktiboa izango dugu depreskripzioari buruz, oso gai interesgarria. Bazkalondoko mahaingurua praktikaren egokitasunari buruzkoa izango da. Gure eguneroko pazienteei egindako hainbat kalte aztertuko dugu. 0 kalte behar da gure helburua. Bihar goizean berriz, zuek egindako ahozko komunikazioen aurkezpenarekin hasiko gara. Komunikazio hobenerani sari bat emango dio batzorde zientifikoak. Posterrak ere ikusgai egongo dira biltzarra den bitartean kafe izango dugun aretoan. Ondoren, 3. mahaingurua. Adituen arteko harremanak. Nola ikusten duten pazienteek, gizarteak, eskaintzen diegun asistentzia. Pazientearen eta gizartearen protagonismoa osasungintzan. Eta azkenik, Guillermo Roa, Euskadi Irratiko Norte Ferrokarrila saioko aurkezleak emango dio amaiera biltzarrari bere hitzaldiarekin. Hitzaldi hauen testu eta laburpenak eman dizuegun liburuan daude. Aurten ere, osagaiz aldizkariaren zenbaki berezia osatzen dugu material, hemen egongo den material guztiarekin. Eta orduan, OEren web horrian eta osagaiz aldizkari digitalean ikusi ahal izango duzue. Eskerrak eman nahi diegu hizlari guztiei aurretik egindako lanagatik. Guzti hau ezinezkoa izango zen hainbat erakunde emandako laguntza egonez balitz. Gure eskerrik beroenak, Gasteizko udalari eta Europa Jauriko langileei. Arabako Foru Aldundiko Kultura Sail eta Euskara Zerbitzuari. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailari. Osakidetzari. Bereziki, Osakidetzako Euskara Zerbitzuak egindako lana eskertu nahi dugu. Araba Esiko zuzendari eta Euskara Zerbitzuari biltzarra hau aurrera emateko izan duen inplikazioagatik eta egindako lanagatik. Eta gurekin ditugu erakunde laguntzaile hauetako ordezkariak, hemen ere eskubian Juan Diego Casal, Osakidetzako zuzendari nagusia, bere ondoan Igone Martínez de Luna, Arabako Foru Aldundiko Euskara Kultura eta Kirola Saileko diputatua, eta azkenik Carlos Ibarguren, OEko lehendakaria. Izen emango diot, Carlos. Mil esker Maixabel, mil esker batez ere talde antolatzaileak egin duzuen lanarengatik. Aipatu dituzu, baina nik ere OEren izenean eskerrak eman nahi dizkiet, etorri ezin izan duen udalari, gaur biltzarra zeukaten eta zentzuten etorri, Igoneri. Eskerri Igone, Araban goxo hartu gaituzue eta laguntza ikadarri eman diguzue biltzarra egin alizateko, eta nola ez, Joan, Osakidetzari. Nik uste gainera aurten Osakidetza sekule baino gertuago sentitu dugula, biltzarra antolatzeko orduan. Araba Esiko zuzendari gerente den Jesus Larrañaga eta bere taldearen bitartez, bereziki gertu sentitu zaituztegu, eta Marixablek esan duen bezala ere, erakunde zentraleko teknikalien lana oso garrantzitsua izan da biltzarra egin alizateko, beraz, mila esker denei. Egia da, Marixabel zioen bezala aurten gai berritzailea aukeratu dugula. Ez dakit berritzailea ez dugun aukeratu, Felipe. Egia da, Felipek gaia proposatu zuenean, batzuek oso argi ikuste getz, egia da beste batzuek galdera asko zeuzkatela, eta egia da sorpresa sortu zuela jende asko dengan, eta, praktika sortutako frogak, depreskripzioa, gaindosia, aldakortasuna, pazienteen iraultza, benekan ere gaia nahiko berritzaile eta ez ezagunak direla, ezta? Eta saldu berko ditugu ondo kongresu hortan, eta jendea konbentzitu beharko dugu osasun berria bide hortatik doala, ezta? Nik uste benetan direla bai gaixoari, bai profesionaloi eta batez ere osasun sistemei ajola zaizkien, edo ajola beharko zaizkien gaiak, ezta? Nik uste ezingo dela ulertu osasuna hurrengo urteetan gai hauek ez balin badira
kontutan hartzen, eta nik uste biltzar hontan asmatu dugula berrikuntza, euskara eta arreta ere berriro lotzen. Bagatoz bide interesgarri batetik, Euskaraldia abenduan egin genuenetik nik uste torre ere beste inflexio puntu interesgarri bat izan zela. Hasi ziren horrekin zenbait ospitaletan batez ere urgentzia zerbitzutan alta txosten batzuek eta euskaraz azaltzen, nik uste pauso interesgarria sortu direla, eta euskara plana, bigarren euskara plana bukatzear dagoen garai hauetan, nik uste momentu oso interesgarri batean gaudela. Leheno, aipatzen nion Juaneri ere, elkarlana beharrezkoa daukagula momentuen interesgarri honetan. Nik uste, asmatzen baldin badugu momentu honetan pauso interesgarri eta atzerezin batzuek ematen Osakidetzan euskararen egoera aldatuko dela eta horrekin noski arretaren normalizazio eruntz egingo dugula pauso interesgarri bat. Aipatu dugu leheno, eskutik joan behar dugula Osakidetzak eta Osasungo Euskalduntzeko erakundeak, urtarako noski Osakidetzaren laguntza ezinbesteko izango da, gu beti bezala laguntza emateko prest egongo gera, baina beharrezkoa izango da ere hemen bildu geran eta bildu ez geran guztion laguntza. Ze bestela nekez egingo dugu pauso honetan horre, ez? Nire aldetik besterik ez, Meixabel, horrengo esradia dintzen. Eskerrik asko. Ione Martin de Berunek hartuko deritza. Osakidetzako zuzendari nagusi jauna. Jaun Andreak, egun on guztioi. Plazer bat da, beti bezala, Gasteizen, Araban, horrelako biltzar bat jasotzea. Nola ez? Eta nola ez ezinbestekoa dugu gure babesa ematea. Horixe da Arabako Foru Aldundiaren lana. Abian dauden proiektuak laguntzea. Eta horregatik, Gasteizen antolatu diren 7 ediziotan lagundu dugu, 1993tik ona. Osakidetza, euskararen babes eta erabileran bere bidea egiten ari da. Arabako bizilagunak bezalaxe. Arabako biztanleriaren 98,2% gai da euskara zulertzeko. Eta nabaria da ere Osakidetzak eman duen urratsa euskararen erabileran erakunde barruan. Hiritarrari eskaintza elebiduna eskainiz, gero eta modu eraginkorragoan. 2016ko irailaren 6an, bi erakundeon artean sinatu genuen hitzarmenean zehazten da zertarako den hitzarmen hau. Euskararen erabileraren normalizazio kontuetan ditugun ekintza esparruak zehazteko. Arlo honen inguruko informazioa trukatzeko. Burututako ekintzak naiz abian jartzekoen eragina aztertzeko. Eta euskararen erabilera bultza lezaketen ekintza bateratuak proposatzeko. Helburu hauen adibide garbiena gaur goizean erakunde biok jardunaldi hauetan elkarrekin aurkeztea da. Gure arteko elkarlanaren beste adibide bat, famili izatera datozen gurasoei kuku liburua banatzea. Euskara ere etxe guztietara zardadin goxo-goxo. Lankidetzan jarraituko dugu nola ez. Aurtengo gaia osasungintza berria dugu. Bere jardunetik ikasten duen osasun sistema oso egokia da, gu geu ere horretan ari baikara, informazioa bildu, datuak jaso, praktikak identifikatu eta egindakotik ikasten ahalegintzeko. Araban, arabarrok, euskaraz bizi nahi dugunok, aukera izan dezagun euskaraz bizi eta lan egiteko. Hurrengoan elkar ikusten dugunean, bide honetan, urratsak batera ematen jarraitzea espero dut. Eta espero dut biltzar hau benetan emankorra izatea guztiontzat. Eskerrik asko. Arabako Kultura eta Hezkuntza Diputatu Anderea, Osasungo Euskalduntzeko erakundea presidentea, lankideok, lagunok, egun guztioi. Zure baimenarekin egingo dut lehendabizi sarrera formal bat, baina gero hona sartu baino lehen izan dut aukera
batzuekin hitz egiteko teknologia eta euskarari buruzko. Eta orduan zure baimenarekin hori bukatuta hausnarketa txiki bat nahi dut partekatu zuekin. Osasungintza berria, bere jardunetik ikasten duen osasun sistema. Ekitaldi honen lehioa da. Izenburunek ondo adierazten du, norberak bere esperientzia oinarri hartuta lagundu dezakela bai gainontzeko profesionalei eta bai erakundei ere. Ezagutza, praktika egokiak, profesionalen arteko harremanak, hori guztiak izango dituzue mintzagai, gaurtik hasita. Eta horiek guztiak izan dira, hasiera-hasieratik, Osakidetza jorratutako bideak ere bai. Orain dela, 35 urte jaio zen Osakidetza. Ordutik hona aurrera egin dugu bai. Osasun publikoaren eremuan, prebentzioaren kulturaren, edaketan, pazientearen segurtasunaren alorrean, gaixotasunei aurre egiteko moduan dagokionez, edota osasun zentro zein ospitalen kopurua handituz. Osakidetza bera modernizatuz, ikerketa sendutuz, besteak beste. Eta aurrerapen horiek, gainera, herritar guztiengana zabaldu nahi izan dugu. Aurren hizkuntza eskubideen errespetua helburu hartuta. Osakidetzak 3 hamarkada eta erdiko euskaraldi erraldoi bat bihurtu da. Baita fruituak jaso ere. Esaterako, azken 15 urte honetan, hizkuntza eskakizun betetzen duten Osakidetzako langileen kopurua zeikoiztu egin duela. Beste alde, 1.400.000 paziente euskera aukeratu dute lehentasunezko hizkuntza gisa. Abian jarritako erregistroaren datuen arabera. Horrez gain, inkestak diotenaren arabera, gehiengo zabal bat azebeteta dago osasun arretan euskeratuen erabilerari eta presentziari dagokiena. Datuok eta beste hainbatek hau egiaztatzen dute. Euskerak gure osasun sistema publikoen duen presentziak eta erabilerak pizkanaka, baina etengabe aurrera egin dutela. Zalantzari gabe lorpen hau langileen ahaleginari esker izan dela. Jorratzeko dugun bidea luzea da oraindik, eta denon artean egin beharrekoa. Norabide honetan, gaurko ekimena beste pauso txalogarria da. Euskera jakintzarako zubia dela aldarrikatzeko. Beraz, eta zorionak hortaz, eta, mila esker egiten dozuen lanagatik. Eta ontsa horrak eta txiki bat. Ekitaldi hau da, teknologia eta euskera, pizkara lotura hori aztertzeko dekozu, abia punto bezala. Eta nik uste dut Osakidetzarako eta gure osasun sistemarako benetan garrantzia handiko, gai hau garrantzia handiko izango da datorren urteetan. Orain dela astebete edo pare bat aste Madriden egon nintzen olako bilkura batean, eta hori izan ziren Briten handiko ospitaleak, pizka bat bere teknologia berriak adierazten eta erakusteko eta komentatzeko. Eta bat zan, niri, euste du guri, asko kezkatzen seguna da adimen artifiziala, inteligentzia artifiziala. Eta hango azalpena oso erreza zan. Eta uste dut hemen matematika bat badagoela, Bai. Hori benetan posten hau ezagutzen, Osakidetzan ukitzen dagoelako perfilak, benetan hori txalogarria da. Baina, zetan datza, azkenean, edo nola funtzionatzen da eta zer gertatzen da osasun munduan adimen artifizialarekin. Iruditu behar dugu, adimen artifiziala da bakutsa batean sartzen dira datuak, eta zezatzen ari da orain mundu horretan, irudiak, resonantziak eta bat, irudi horiek, gero analizizak, ze datuak ematen dira, baita ere gero eta gehiago ADN, kodigo genetikoa, norberaren etena, eta gero baita ere historia klinikoa.
Eta hor egiten dela eta datu horrekin, eta hori egiten da paziente bat bakoitzeko. Eta orain munduan zehar ikertzen ari da hori datu horrekin eta inteligentzia artifizial aplikatuz ze lotura esanek datu horrekin edo zera balizko gaixotasunekin edo tratamenduarekin eta horrek da pista izugarri nolabait hor tratamendu horren dela maiten duen medikoarako. Zein zan erronka, eta horregaitik oitzen ato zer euskerara, batez ere historia klinikoan, hori badaude datu batzuk nahiko automatikoak direla, baina medikoak askotan idazten dute. Eta erronka da nola hori idatzita dagoena, nola bihurtu datuetan, nola bai espotazio egiteko. Eta hor ere teknikak nola bai garatzen ari diren. Baina garatzen ari diren ingelesez, gaztelaniaz, baina euskeraz hor dekogu erronka izugarri. Pizka bat gure medikoak egiten duen lan hori, nolabait historia klinikoak idazten eta idazten euskeraz, hori ere baliogarria esateko nolabait ere adimen artifizialean teknologiarekin erabiltzeko. Eta hor mundua hortik dator, eta hori izango da horrengo revoluzioa, nolabait pazienterekin, hori tratamenduarekin. Eta hori horregatik euskerarekin oso adi egon behar dugu, eta nolabait ere lehendabiziko lerroan, nolabait euskera merezi duen herri honetan, posizionamendua lortzeko. Horregatik benetan posten naiz, badakit hori behar bada zaletasunaren aldetik, nolabait murrizten duela jendea, baina benetan osakidetza barruan lan egitea arlo horretan, teknologia eta euskera, nola etorkizunari begira, nola landu eta ze bidea hartu, guretzako da benetan prioridade bat. Benetan horregatik eskertzen eta zoriontzen dizuet hemen egotea eta hau antolatxagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ona jardunaldietara etorri zareten guztioi.